eguteekin aldaketatxo bat. Temak azalduko dizu. Komentatzen zuen, azten behin noratzen bakarrik errefusia eta larun bata izatea azten gure ez dara egual oso proposa, zertetea igual kanpoan juten dala. Eta orduan hemen pixkat ez da behi daude eta ikusi dugu iguala proposagoa dala, errefusia aztenen ateatzea, asteazken eta larun batetan ontzik eta ostegunetan papera. Pixkat moitu du papera nahi, ontzin arpen, besteko egun eta tartea ezoteko. Errefusia aztelena? Era osteguna eta ontzik asteazken da larun batetan. Asteazken eta larun bat? Bai. Egual ingo taldez talde bakoitzen ze atera dan egutegi daukionaz, eta hola jungo egol pasatzen azkarra ingo dugu. Egin dugu aldaketa bat. Eta errefusa pasatu dugu asteazkenera Eta papera larun batera. Guk balita dugu, nik esan da gana, porque ez mete un rollo. Orain astelenetan batzen da. Eta nik, por ejemplo, nire bizkote taperra arraina erosteko. Baina batzutan, erdian bertan dau, eta ez deko taperrik eta plastikoa eta mierda hori. Eta orduan, astelenetan arraindegiak itxita dauz. Bamino arraina eroste, eta egunean bertan egiten dut zaborrak izin dut bota, orduan nahiagot, adibidez, azteko beste egun baten bada. Baina egunero egin behar gan, ezeo zer bota, egin dugu aldaketa bat, papera, bize papera, ez baiako zu egun baten botatzeko gukera, aurrengo astean ez deko usain eta hona. Baina behintzat errefusa, astean zeharreko egun baten. Horri erantzi itxason dutzanik. Asteazkenetan ofiziko peri egoizek izaten dela, eguneko arrai eta erosketa dira da, eta aprobetxatu. Porque zapatón fuera ganguas eta refusioak. Hemen antzeko zerbait atea da, ez? Esan da, justu errefusa larun batetan, ateatzeko igual, kesi juerra, kesi azte gure kanpoa, oso ondo. Baina, astelenekoa gustatu zaigu, baina arte ere jara goitu bia, eta iruditzen zaigu egokekoa izan daikela. Hemen ere komentatu da, azoka, ordezeko azoka asteazkenetan izan da, arraiarena eta guzti hori, eta ez bitzateke gaizki ongo ostegunera pasatzea organikona. Eta gero hemen, justu toka zaizku bi tabernari. Orduan, tabernen kontuan, komentatzen zen agian, errefortzu bat igandean beharko luketela ontzi harinetarako. Baina hori egia da, tabernak izaki, igual zerbait berezie edo pentsatu beharko litzatekela, ez? Eta desberdin edala etxe bizitza izan edo tabernak, eta hori ere kontutan hartuko da.